Hori landetxea, bai? Telefonoa jotzen unean beti behiratzen, zen hundik handan, da ja hori landetxeakoa da nahian, bai gusto. Gustora hartu du nola ez Maria Jesusek landetxeko telefonoaren doinua, aste asko isilik egon baita. Baina arte gaizki biligea, baina ja pixkanaka, hasi geha, urrungo hastian bi gera bete ditugu, gaur beste pareja bat badator. Gau honetan 24 eta 25 etxe osua alokatu digute. Asteburua Maria Jesusenean eman dute Maialenek eta Jonek, Irundarra lehena, Elgoibartarra bigarrena. Biek ere erruz gozatu dute erretik irten eta elkarrekin lasai egoteko parada. Nora denengo asteburua mugitu gaitezkela, etorri gera onera astebura pasatzera, elkarrekin egoteko. Guretzako horrela primeran. Hoiena mutilaren zain topatu dugu, bikotekideak Usurbildik eta Donostiatik joan dira asteburu pasa Aiako landetxera. Pandemian asunto honekin oso ondo etortzea pixkat erretikatea, nik asuntan mutilakin, da aire garbi pixkat hartu. Aldugun neurrian mugitzeko aukera dugun enean, nekaturretik gonbidapena luzatu digute. Landa ostatuak prest daudela eta daudela aisialdi edo asteburu pasa nahi dutenentzako ongitorriak izango direla. Pandemia egoera honetan txikia handi egiten zaigu Hurbilekoa paradisu eta gurean badugu bai non aukeratu.